Buru nahasmenduen artean, gure artean, haur eta neraben artean frekuenteenak dira antsiedade arazoak, depresio nahasmenduak, mutilen artean oso frekuenteak dira jokabide nahasmenduak, nesken artean bereziki elikadura portaeren nahasmenduak, eta azken urteetan, pandemiatik geroztik, nesken artean asko igo da autolesioa eta jokabide suizidak. Depresio eta ansietate moduko nahasmenduen azkenengo urtetako gorakada nabarmen horren atzean egon daitezken faktoreak anitzak dira. Alde batetik eta testuinguru sozialari erreparatuz, egia da giro sozioekonomikoa eta gazteek bizitzaren inguruan eta bizitza proiektuaren inguruan izan ditzaketen aurreikuspenak ziurrenik esperantza gutxikoak direla. Gerta liteke ere, orain dela urte batzuk, izendapen eta lexiko batekin identifikatzen genituen arazo emozional batzuk, hau da, urduritasuna, beldurra, ziurgabetasuna. Orain, lexiko askoz ere kliniko batekin izendatzen dugula, hau da, ansiedadea, depresioa eta terminoek asko naturalizatu, sozializatu dira. Azken denboran, sufrimenduari bizkarra emoten dion gizarte baten bizi gara. Eta gehienetan komunikabideek edo sare sozialek transmititzen diguten gehienetan irreala den fantasia eta zoriontasun mundu bat, ez? Hau kokatu behar dugu nerabe baten burmuinean, eta nerabe baten burmuinak garrantzi handia emoten dio sozialki arrakasta izateari, esperientzia berriak bilatzeari, eta garatzen ari dalako, importantzia gitxiago emoten dio hainbat erabaki arriskutsu izan ditzaketen ondorioei. Garun plastizitateak, zeren eta inguruneko estimuluek eragin handia daukate, bai onerako eta bai txarrerako, bai, aldaketa hormonalek ere bai eragina izan dezakete nahastea garatzean, eta bestalde, identitatea daudenez garatzen, kanpo estimuluek ere bai eragina izan dezakete. Orduan, egiten nahi gehan gauza oro, bestei begira, egiten nahi balimaga, imaginatu ze zaugarriak bihurtzen geran. Orduan, edozer erantzun jasotzen duguna kanpotik, zauri bat egingo dit. Eta horrek askotan autokritika zorrotzak sortzen ditu.